Eguerdion, Joseba, Lander naz Fikatik eta ongi etorri Fikako Errementari Tabernara. Errementari Tabernan proiektua sortu zen oin da urte eta gitxi. Euki gendun aukerea taberna ohartzeko, eta ni beti ino proiektu honetan dagoela bai burua eta bai bihotza, ezta? Aldarre batetik burua proiektu berri bateri egitzeko, eta bestetik bihotza, ezta? Ni hemengo ganaz, Fikekoa naz, eta 15 urte daroa guz Fiken taberna barik, eta gogoak neukasan, herrien egotea taberna bat, eta taberna hori ondo joatea eta herrieri bultzada bat emotea, ezta? Eta, horrezagatik hartu gendun taberna, eta hemen gaude, urte bat eta ero. Alik gintzeken gara, alik eta inean, beti ez da posible, baina inguruko produktuak eta albada Fikeko bertakoak izatea eskaintzen. Eskaintzen dugun okela gure baserriko okela da, eskaintzen dugun barazkiak inguruko hortukoak dira, eta bebai, bezeruei apur bate txip hori aldatzen, aro bakoitzean arokoa eskaintzea, ezta? Jakin behar dugula jaten momentuen dagoena, ezta? Eta bezeroa badakila zer jaeten da bi eta nondik datorren, eta hori asko eskartzen dute. Hemen eskaintzen duguna, bi zutabetan oina hartuta dago, bati bat modan dago esan hamburguesak, eta gero bestetik eskaintzen duguna da, kartatik aparte, astebururo, momentuen dagoena. Etxeko behien txuleta badaukaguz txuleta, gure kartako produktuen izenak, por ejemplo, ensaladak dira inguruko baserriak, okitartekoak dira inguruko mendiak, eta, hamburguesatan arabil diogu, gure hamburguesa, Errementari hamburguesa, gure herria defendatzen ziren gudarien hamburguesa bat egin dugu euren omenez, eta, erabiltzen dugu inguruko izenak. Oraingoaz, gure beste platero bat prestatzera, ezta? Pizza ogia. Zuen igaz egongo zarie, eta hori ikusiko duzue, 10 horeagaz eginda, zelan prestatzen dugun gure pizza ogi berezia. Nik prestatuko dut pizza ogia, eta horretarako erabiliko dut baserriko ogia, da gure baserriko ogia, mainekotik ekartzen dugu, eta gero erabiliko dugu Fikeko tomatea, eta gure behien okela. Da mendiko asturiarra eta dauzkagu hemen bertan, gure baserrian. Eta gure txerrien irugiarra ere bai. Lehenengo mozten dugu ogia, kentzen diogu goiko partea, eta azpiko parteari botatzen diogu tomatea, oregano, eta gero botatzen diogu okela, irugiarra, kasu honetan txampiak, eta gero azkenik gaztaia. Eta hori doa labara, 15-20 minututxo. Ideia hau sortu zen, etxean bertan, lagunak etortzen zirenean afaltzera etxera beti eskatzen zuten nik egitea pizza. Eta horretarako ekartzen nuen mainekotik ogia eta egiten nuen pizza. Orduan pentsatu gendun, ogia bera erabilita aukera ona izango zela, eta probatu gendun eta oso ondo urten zen. Hasieratik egiten dugu eta egia esan jentea oso pozik dago. Gure kartan daukagu pizza ogia osorik edo pizza erdia. Osoa izango zen 3-4 pertsonendako, depende ze pertsonendako. Behin etorri zen gizon bat, mutil bat, eta eskatu zuen bat osorik, berantzako bakarrik, eta esan genion. Haundia da, asko izango da. Bai, ipini. Azkenean apurtxu bez sobren jakon. Hemen daukagu gure pizza ogia, labetek atera berri, eta orain erditik moztuko dut, hobeto dastatu ahal izateko. Joseba, gu hemen geratzen gara, gure Errementari Tabernan, Fiken, eta gonbidatuta zaude etortzen gure pizza ogia probatzera. Nahi duzunera arte, Joseba. Agur!